gaztetxea, eraikina baino askoz ere gehiago delako. Harremanatzeko eredua da, baita balio, lan, zerbitzu, auzo eredu ere. Ondo baino hobeto dauden emaitzak ematen ari den esperimentua. Kontua zera da, Barakaldoko konstruktora batek, Gabisa S.A., eraikina ustu eta bota eta salerosketa askeko etxebizitza 6 bloke egin nahi ditu. Barruti honetan etxebizitzak egin nahi ditu, 7. barrutia, non udalaren arabera 2009an 21.000 etxebizitza zeuden eta hauetako 2.000 utzik 100%. Horrez gain, 1987-tik 2009 arte herritarren kopura gutxitu da. 4.000 pertsona gutxiago daude. Eta gainera, Artazaberri, Iturrigorri, Bakea kalean, etxebizitza 10 bloke baino gehiago daude proiektatuta. Zergatik etxe gehiago egin gero eta auzokide gutxiago bagara. Norentzako dira etxe horiekoa, norentzako ondura, etxebizitza libre langileentzako krisi garaian? Auzokideok ez ditugu etxe horiek behar, eta auzoari ez diote onurarik ekarriko. Biziari garen garai honetan, batzuk luxuzko bizitza izan dezaten, gehiengok jotak ibili behar gara lanean. Argi dago, legala dena ez dela zertan bidezkoa izan behar, eta badaukagula eskubidea, are gehiago, badaukagula bidezkoa den hori defendatzeko beharra, gure esku dauden aukera guztiak erabiliz. Ez izan dudarik, kukutza defendatuko dugu. Errekalde kukutza barik ez litzateke gauza bera izango. Udala, konstruktorak eta bestelako korruptoak kukutza ikutu bez. Adiale.